Socia.info. Orain dela ja urte eta piko, hemen geneukan gatazka irekia negoziaketa bat beren lan baldintzak hobetzeko, greban geunden denda honetan eta Moreako dendan, eta bueno, Seforak ez du ulertu negoziatzeko eta greba egiteko eskubide fundamentala daukagula langileak eta delegatuak, eta azkeneko egin zuen gauza izan zen kaleratu, bideo protesta bat parte hartu zuten langileei, delegatuei, eta beste zenbait greban zebiltzaten langileekin. Mantentzen dugu gatazka, kaleratze eta santzio guztiak epaiketan dauzkagu demandak jarritak, eta gaur egin nahi duguna da aurkeztu, sartuta daukagula, demanda bat oinarrizko eskubideen urraketaren kontrako, Seforaren kontrako demanda bat. Eskatzen dieguna da konpentsazio ekonomiko bat, 100.000 eurokoa, ze ezin dugu utzi enpresa batek pentsatzea eta onat emantea greban egondako delegatuei eta langileei kaleratzea egitea normaltasunarekin egitea eta hortan gelditzea. Hemen normaltasunarekin egiten dena beste enpresatan, ambito bat irekitzea, negoziaketa egiteko eta dena, prozesu horretan enpresak normaltasunarekin deitzen gaituzte, deitzen egiten dugu, Seforak inoiz ez duekin. Hasiera batean jarri zuen demanda bat greba ilegala izanaz galdu zuten eta guk irabazi genuena, gero arbitraje batera iritsi ginen, baina ez da ziren eseri, orduan enpresa ez du mugimendu bat ere egin kaleratzeak eta demandak sindikatuaren kontrako eta langileen kontrako demandak sartu ezik.